Galdera batzuk bota ditugu eta lehendabiziko galdera sortu zitzaiguna oroiteria hau pentsatzerakoan da, baina zertarako bada oroimena? Zer egin behar dugu memoriarekin? Eta galdera hori bota genion Emilio Magelo historialari eta aditu apartai, zukir zurik ere ari gabe. Torri baizede, mesedez da. Zurea da hitza, eh? Beno, arratsaldeon denori, entzuten da, ez da. Arratsaldeon etortzeagatik, eta eskerrik asko, horlako mandatu bat luzatzeagatik, magoia, berez etortzen naiz nire etxera, orain arte mantentzen den etxe hau nirea dela, duela bi duir urte eskaz oraindik hemen urte oro esertzen ginela, berrian. Eta amagoiak botatzen duen edo luzatu duen galderari zer egin memoria historikoarekin. Memoria historikoarekin gauza asko egin daiteke. Eta ziur aski denok honetaz irakurri dugu, entzun dugu, eta gauza asko dakigu. Ni horretaz ez naiz geldituko. Zer dakigun bakarrik horretaz pizka bat komentatuko dut, baina argi eta garbi, niretzat memoria historikoarekin egin behar dena dira gauza bat edo bi gauza, besterik ez. Orain arte ondo egin duguna, aztertu eta bigarrena kopiatu edo repikatu. Dudari gabe nik hitz egiten dudanean hitz egiten ari naiz Nafarroako kasuaz. Besteak ezagutzen ditut. Baina bereziki gurea nahiko landuta dugunez, gainetik pasako naiz esan dudan bezala, eta komentatuko dut orain arte ondo egin dena zer den. Orain, memoria historikoaren egoera Nafarroan, dagoen tokian egoteko dudari gabe. Gauza asko egin direla azken hamarkadetatik orain arte, eta orokorrean, ez dugu orain azalduko zergatik, baina azken finean emaitza oso emankorra izan da. Emankorra hiru faktore edo hiru alderdi elkarturik eman direlako duela urte gutxitatik ona. Lehenengoa, ikerketa. Bigarrena, memoria historikoaren elkarteak edo elkartetako jarduera. Eta hirugarrena eta berriena, duela oso urte gutxitatik ona, instituzioetako lana. Orain dugun egoera ona dela. Ona baldin bada, nire ustez, eta dudari gabe, horretaz ez dago niretzat eztabaidatzeko gauza garrantzitsurik, hiru elementu hauek uztartu egin direlako. Elkarteek betidanik defendatu dute, egia, justizia eta erraparazioa. Hori deno dakigu. Baina egia defendatzeko ikerkuntzari gabe ez dago modurik. Eta Nafarroan ikerkuntzaldetik gauza asko egina genuen. Eta instituzioek dudari gabere bere lana nik uste dut erraza izan dutela azken urtetan. Baina gai izan behar da hori egiteko ikerketa bultzatu dute eta justizia eta erreparazioei bidea emateko zenbait ekimen interesgarri sostengatzen ari eta bultzatzen ari dira. Nafarroako memoria historikoaren egoera zehatz-mehatz. Badira ikerketa proiektuak. Ikerketa proiektuak. Ez bakarrik personalak, baizik eta edo baita ere taldeko ikerketa proiektuak. Dakizuen bezala, Hilobien mapa egina dago, orain ikusi da, Magoiak hor jarri duelako. Nafarroan ere badugu Nafarroako memoria historikoaren fondo dokumentala ditzen den hori. Bueno, fondoa ditzen da, fondoa baino askoz gauza gehiago da. Eta hor dago
zutabe handi bat memoria historikoaren garapen honetan. Bereziki azpimarratu nahiko nuke deitzen duguna memoria historikoaren legea. Duela hiru urte, azaroan, 23an, aprobaturik izan zera. Horrez gain, edo lege honetatik tira egin denez, gobernuak bultzatu du, simbolo frankisten errolda bat egitea, memoriaren tokietako errolda bat egitea, prentzan ikusi denez eta gure berriak oso ondo azaldu duenez, omenaldi duinak egin dira, kargu publikoei, akatuei, maizuei, eta bar, eta bar. Orduan, emaitzak, UPNA, NUP, elkarteak, Nafarroako Parlamentua, Nafarroako Gobernua, Iruñako Udala. Bizitzez da kolore arrozaz, baina orain dugun panorama edo egoera hau dudari gabe duela bi, hiru, lau urtetik ona pentsa ezina zala. Ikerkuntzaz bi aipu egin nahi nituzke duan. Dudari gabe eta garbi dago, orain arte egin dena, bereziki gai aldetik gerra zibilean kokatzen dela. Baita ere frankismoa, baina bereziki gerra zibilean. Beste toki askotan bezala. Horre badu bere alde ona eta bere mua. Eta ikerlari moduan ere bigarren aipua. Eta hau askotan azpimarratu nahi dut eta azpimarratzen jarraitzen dut. Metodologikoki oso zorrotz izan gara ikerkuntzan. Hitz egiten dut, fondo dokumental horren zuzendari bezala, baina baitare nire adiskideak eta lagunak bere liburuak argitaratu dituztenean, metodologia aldetik oso zorrotza izan da. Metodologia ez da bakarrik zera erudito bat, zera metodologiko da abstraktu bat, badu bere irakurketa politikoare. Eta horretan, nik uste oso sakonak izan garela eta jarraitzen dugu izaten. Izaten nuen, bi gauza, esan nahi nuela, alde batetik, azterketa bat, oso deskribaturik izan da. Nik uste hor daudela emaitzak, lehen bailen agertuko dira gure aurtengo proiektuaren emaitzak eta fruituak, dakit, ibiliko gara orain gure fondoan, hemendik gutxira agertuko diren ja, 20.000-ren bat espediente personal. Horretarako nik uste lan ederra egin dela. Jakin behar da, beste pila dugula oraindik erreserban, zen metodologikoki oraindik ez gara, edo ez garelako ausartzen gauzak dauden edo jasotzen ditugun bezala azaltzeko. Baina beno, hori da egiten ari garena, gauza asko. Hor daude bizitak, hor daude galderak, hor daude txostenak, hor daude harremanak, elkartekin, instituzioekin eta bereziki artxibategietako arduradunekin. Baina nik, aukera ematen didazuen ez gaur honetaz hitz egiteko aprobetsatuko dut nire etxean ere, zerbait gehiago aipatzeko. Eta esaten nuen, orain arte ondo egin dena aztertu behar dela, baina baita ere errepikatu horretan arituko naiz pixka bat. Eta nire ideia oso garbi dago, askotan ja esan dut, banoa, ideia hau fintzen eta beste modu batez agian formulatzen edo adierazten. Baina ideia oso garbia da. Orain arte, gerra zibilari buruz, 30. hamarkadako historiaz, frankismoan, gero eta gehiago ere, ondo egin badugu lan, lan sakonak egin behar baldin badira, hor baldin badira, zera sakonako monografiak, zergatik ez egin gauza bera beste historiako kasuekin. Eta horretan, Euskal Herriko historian ez bakarren Nafarroakoan, baskongadetan nik uste ere bai, zergatik ez aplikatu. Zergatik ez aplikatu lan sakonak, monografia sakonak, proiektu sakonak, taldeko proiektuak, taldeko ikerketak,
instituzioetako laguntzak, eta bar, eta bar, eta bar. Eta bereziki, metodologikoki, zergatik ez sartu egungo historian, edo duela 40, 50, 30 urtetik ona, dugun historian zergatik ez aplikatu, beste kasuetan aplikatu duguna eta emaitz emankorrak eman dituena, eman dituen metodologia. Zergatik ez uztartu ikerkuntza gehi elkarteetako bultzada eta baita ere instituzioetako ekimenak. Transiziotik gaur arte izan den indarkeri politiko-sozialari zergatik ez aplikatu? Zergatik ez aplikatu? Zergatik ez hartu ez 60tik, 75tik, 78tik, gaur arte izan den eta den indarkeri politiko eta sozial gaian, zergatik ez aplikatu metodologia eta ikerkuntzan aritu garenean erabili ditugun metodologiak. Monografiak behar ditugu. Monografiak behar ditugu. Ez nahastu eta ez ahastu. Euskal Herriko transizioko historia egiteke dago. Frankismoaren historia egiteke dago. Badakigu artikulua direla, liburuak argitaratu direla, baina nik, bueno, esango nuke eta sartzen naiz esatera, beste zonaldetan askoz gehiago landu dela epe historiko hori. Mila sortzen da ezberdintasun handi bat. Zeregu adibidez gure urrezko gailua, gure fondo dokumentalean dugun datutegia, datutegi ez bakarri erraldoia, baizik eta oso emankorra eta erabilgarria. Hori egiteko, dudari gabe ez zela gehiegi eztabaidatzen gerra zibilean gertatu zenaz. Badakigu. Hildakoen kopurua eta, baina gerra askoz gehiago da. Baina berez transizioari buruz, ez dakigu gauza gehiegi. Ez dakigu, prozesu politiko eta sozialetaz hemen gertatu zen gauza askoaz. Ez dakigu, ez gehiegi, izango nahiko gutxi dakigula. Alderak eta eginda. Ikerkuntzari ekin behar diogu, monografiak, memoriak, dokumentuak. Historia ez da egiten bakarrik egunkari batzuk irakurtzen eta datu batzuk orateratzen. Edo, dakit, datu orokor, edo datu gordinak hartuta hor zerbait gehiago izaten. Eta zergatik izaten, izaten du pena, edo penaz. Zeren, Nafarrako Gerra Zibilari buruz asko dakigu. Baina asko dakigu ere, bere garaian eta nahiko berandu zen, edo nahiko beratu zin, arren, ahozko historia asko erabilizelako. Eta ahozko historia hori erabilizenean, 84an, 85an, 86an joaten gara, hemendik atzerantz, duela 30 urte, oraindik batzuk bizi ziren eta burua ondu izanik, gauza asko kontatzen zuten. Eta gure errepresioaren historiako zutabe bezala dugun liburu famatu hori, Navarra 1936. Berez liburu horrek duen meritua izan zen justu ahozko historiaren bidez, ezinezkoa genuen gauza asko jakiteko berreskuratzea edo berreskuratzeko gai izan genuen. Eta aukera izan genuen. Ja, berez 50 urte pasata ziren. Mesedez, zergatik ez erabili ja, ahozko testigantza eta ahozko historia gure historia berriarekin. Oraindik bizi dira borrokak sozialetan egon zinen personak. 60garren hamarkadan duela so gutxi irakurtzen ari ginen orbandaz grebako eta oraindik badira lekukoak. Zer esango nuke nik 80garren, 80garren, 80garren hamarkadetako personaz eta testigantzaz. Hori ezin da utzi. Ezin da utzi pasatzen. Ezin dugu beste 50 urte pasatzen utzi behar. Gero ez dakit nola eta noiz testigantza horiek berreskuratu nahia. Esango didazu edo agian baten batek pentsatuko du, oso erraza da. Erraza da zeren zergatik. Gerra zibila ikertzeko arazo handi bat izan dugu artxibategiekin.
poliziaren artxibategi ez dago zabalik. Zer pentsatzen du norbaitek? 80. hamarkadetako gertakariaz Guardia Zibilaren artxibategi irekita izango dela. Hori inoso izatea da. Berez, 90 urte. Duela 80 urteko historia berreskuratzeko erabili genuen tresna, orain erabiliko bagenu, zea kriston fruitu emankorra jasoko genuke. Are gehiago metodologia aldetik gauza asko ikasita dugulako. Ahozko testigantzak ezinbesteko iturria dugu, historia berria jasotzeko. Pertsonalki, instituzionalki, akademikoki, egia, memoria historikoaren lelo hori landu behar dugu. Eta egia ez da bakarrik orain oroiterian, naiz eta hori izpide izan eta gure gaur elkartzeko ongai izan, ez da bakarrik gerra zibila. Memoria historikoaz, ari naiz. Eta memoria historikorako duela gutxiko gertatutakoa hori ere memoria historikoan dugu. Egia landu behar da. Landu behar daga. Ez naiz orain sartuko errelatoren borroka, gora eta bera eta bar, baina azkin finean ez dago borrokarik, ez badago errelato bat baino gehiago. Errelatoak izan behar dira. Frankismo garaian baziren, agian norbaite pentsatzen du, gaur egun posiblea dela errelato bat egitea inoso, baina egin behar da. Eta hor ditugu, lehen aurkitu ez genuena. Nafarrako nekazaria akaturik izan zirenean, ez zuten ezer utzi idatxirik, ez zuten idazten, dakiten, edo jakiten. Ez egun modurik jasotzeko, ez programak eta funtzionatzen zuten beste modu baten gatik. Berez gaur egungo borrokalariek gauza asko utzi dute, idatziak, bere familietan ere, bere iarduretan ere, bere, ez bere, baina artxibategietan ere bai. Ahozko testigantza memoria historikoa lantzeko ezin dugu ahaztu. Egokitzapena edo moldaketa bat egin behar da dudarik gabe. Gerran aritu gara orain arte, frankismoan agian batzutan, zenbat hildako desagertu eta hori izan da orain arte gure gizka eta da. Baina, esaten nuen bezala, gerrari buruz nahiko genekien, errepresioarena kenduta. Hori badakizu, historiari asko, esaten duela errepresioarena, ere jakina genuen hori gezurrutza da. Gerra zibilari buruz asko dakigu, lan asko gintzen jairu 80. hamarkadan. Errepresioari buruz inolaz ere. Errepresioari buruz esan nahi dut ikerketa orokorretan. Berez Nafarroako kasua izan zen, bagian 80. hamarkadan hirugarrena, Katalunia eta Kordobako kasuak azterturik izan eta ondoren, gure izan zen lehenengoa, baina estatu mailan, nik ez dut gauza garrantzirik ezagutzen. Baina jarraitzen du nire gaiarekin. Oraingo arazo politiko-sozialaz asko ikertu behar dugu. Ahozko historia aipatu dut. 60. hamarkadatik gutxienez aurrera gure memoria historikoa landu behar da. Memoria historikoaz aipatzen ari naiz, baina azken esaldi honetan beste gauza berri bat esan dut. Gure memoria historikoa. Eta aurrera jarraitu baino lehenago, hemen dago gauza niretzat sakon bat. Zeren adinaren gatik, orokorrean, gutxi egiten ari gara gure gurasoen belaunaldietako edo belaunaldiko oroitzapenaz. Baina gure seme alaben memoria historikoa edo entzuten diguna ez da bakarrik aiton amonarena, da gurasoena. Imaginatu gurasoek edo gurasook bakarrik aipatzen dugula amonaren edo aitonaren kasua. Oso polita da. Ikaskuntzako zentruetan asko lantzen da. Zure amona nola bizi zen baserria? Edo Herriberako kasua. Zer egiten zen edo nola jaten zuten da? Eta gurasoen memoria historikoa nun gelditzen da?
gure memoria historikoa edo horren parte txiki bat izanen da gure gurasuna. Baina gure seme alabena, bere amon eta aitonarena, agian historia urreko gauza bat bezala. Jasoko dute. Urbilena, lotura emango diona, zentzua baldin badu memoria historikoak, izanen da, dudari gabe, urbileko esperientzia transmititzea. Eta urbilena da bere gurasuena. Horregatik hitz egiten dut, eta gustatu neko nuke, edo gustatuko litzaidake, gure memoria historikoaz hitz egitea. Belaunaldien arteko lotura ez galtzeko. Memoria historikoan arduratzen ari diren edo lantzen ari diren elkarte guztietan, ez da, beharrezkoa ikerketa soziologiko sakon bat egitea. Ikusten da, adinaldetik, ze persona diren, ze militantzia eta voluntarismoa beharrezkoa dela, baina aritzen ari den, edo aritzen diren, eta berezik ikusten da, ze motako gaiak lantzen ari diren. Ez dago, gaztedirik, instituzioetatik, kezkaturi daude, nola lotu, nola transmititu, nola... Ba, dudari gabe, lotura bat eman behar diegula, edo eman behar diegula belaunaldi berriari. Egungo gurasoek bere seme alabei jakinarazteko pasa duguna. Ni pasa litzaioke norbaiti etxean ikusi dudana edo bizi zutena. Baina niretzat oso garrantzitsua da jakitea. Nire seme alabei jakit dezaten zer pasa dugun guk. 60. 70. 80. hamarkadetan. Bestela oso zaila egiten zait lotura afektibo eta zuzena, sentikor eta logikoa ere haiei pasatzea. Gazteriaren txat 70-80 hamarkadak, zuek izango dituzu ere agian beste ikuspegi, ez dira inolaz ere ulergarriak. Galderaren bat egiten duzu klasean. Ez Aznar, ez González, ez Suárez. Hori da, esaten nuen bezala, historia aurrea bezala. Eta hemen dator beste gauza, eta gian guretzat, horrela somatzen dunik, gutxienez, oso zaila egiten zaigu onartzea mundu berri baten barruan murgildurik gaudela edo gaituztela. Sartu gaituzte. Gure munduan agian, ordu zaldi moduan gaude eseritak. Alde batetik eta beste alde batetik, ordugu hanka bat alde bakoitzean. Baina jende gazteantzako, dudari gabe, mundu berri batetan bizitzen ari direla. Ideologikoki, baloren aldetik, politikoki funtzionatzeko modurik, iztegi aldetik, gero eta zailago, gertatzen zaigu, edo zaie, helduei, seme alabei edo gaztei azaltzea zer den demokrazia, zeren guk gure garaian beste gauza bat ulertzen genuen. Zer esango nuke iraultzaz, edo ideologiaz, edo militantziaz, edo politikaz. Eta nik uste oso zaila egiten zaiola, jende askori gure adineko, jende askori hori ulertzea. Nik ez dut ez takezka bat ere. Mundu berri batetan murgilduri gaude, erreferentzia aldetik, esaten duen bezala, iztegi aldetik. Orduan, nola kate horriekin eta transmisio horri luzapena ema? Dudari gabe gure esperientzia hitz egiten. Gu gaude ziteltzait horretan, alde batetik, bigarren mundu gerratik edo lehenagotik etortzen zen munduan, hor eziturik izan gara ideologikoki, kulturalki, baina orain dudari gabe beste mundu batetan gaude. Baina horrek ez du esan nahi, azalpen logikorik egin ez denik, edo egin ezin denik. Ba, guazen kontatzera gazteei, seme alabei,
Ze logika izan dugun gure esperientza? Logika ez da agian izan behar positiboa edo eskorra izan behar. Baina logikoki funtzionatu du eta ulertzeko grina eta ze, egin behar hori hor dugu. Zentsu bat eman behar dugu. Egon den egoerari edo bizitutakoari. Gauzak ulertzeko, azaltzeko, azken finean arrazionaltasunean sartzeko. Zaila dirudi, batzutan. Bien ikustu dut hori oso garrantzitsua dela. Eta ez bakarrik, etortzen diren belaunaldientzako egin beharra delako, baizik eta gu geuk, biziri gaudela, eta debateetan sartzeko tresnak behar ditugulako. Eta ez badugu ondu lertzen gertatutakoari, edo guri gertatutakoa, zaila ikusiko dugu bestei pasatzea, eta azken finean gure memoria historikoa hor bere tokian kokatzea. Kontatuko dizu beste gauza bat. Gaur egun modu orokorrean, Espainiako, edo Espainian gutxienez, memoria historikoaren garapena asko dakizu da, ziurazki, eh? Baina memoria historikoaren garapena elkarteek bultzatu dutena eta bueno, ikerlari asko ere bai eta bueno, ekimen batzuk izan dira horren alde, asko dira. Baina kolokan dago. Espainia, memoria historikoaren garapena eta bilakaera kolokan jarri dute eta jarri dute toki askoetatik. Ez dira bakarrik izango genuke batzuek ordainduta izan direla gauza batzuk esateko, ez nahastu eta ez ogertu. Akademikoki, gero eta historialari ospetsu batzuek defendatzen duten orain arte gauza arraro bat, gertatzen zegun, edo iruditzen zegun gauza arraro bat. Memoria historikoa azken finean erabiltzen ari dela, literalki esaten dut, Bigarren Errepublika izan zena, akritikoki defendatzeko. Zuk, zeuk, hemen, Gaztelan, edo Madrilen, edo Andaluzian, dauden memoria historikoaren aldeko mugimenduek, defendatzen dute bakarrik Bigarren Errepublikaren esperientzi hura defendatzeko, baina modu akritikoki. Literalki diot, hildo hortatik jarraituz, 1931ko erregimenaren defentsa transizioaren lorpenak gutxitzeko erabiltzen da. Hau da, memoria historikoa gaur egun operazio politiko bat da, 1978ko, esaten den bezala, erregimena edo demokrazia konstituzional edo monarkia konstituzional hau egurtzeko. Eta horregatik defendatzen da 1931ko erregimena. Baina berez, erregimen hori deitogarria da. Oso kritikagarria da, literalki. 1931ko konstituzioa esen konstituzio demokratiko bat izan. Hori berez izan zen erregimen parlamentario sasi demokratikoa. Zergatik, konsensuan, kontuz terminoekin, konsensuan ezelako oinarriturik izan. Azken finean, gehiengo artifizial batek, beste Espainiaren erdia, jarri izan zuelako bere nagusitasuna. Azken finean, Bigarren Errepublika, erregimen bezala, izen gauza polit bat defendatzeko edo goraipatzeko, justu kontrakoa. Ondorioa, memoria historikoaren bultzatzaileek nahi dutena da 1978ko konstituzioa kolokan jarri eta orain arte bizikidetz politau orain arte izanten duguna bertan bera botatzea. Batzu izaten dute bipartidismoa, baina berez izango da konstituzioa. Hori da zentzua eman diona Espainiari eta Espainiarrei. Memoria historikoa eragiketa interesatua besterik ez da bipartidismoarekin bukatzeko. Hori da, Espainiako zentro edo gune akademiko askotan, ez modu orokorrean, baina pisu handiarekin defendatzen ari dena.
bi aipu honi buruz. Lehenengoa, Bigarren Republika, esan dudan bezala, erregimen sasi demokratikoa, baztertzailea, iraultzaileen eskutaleku, besterik ezen izan. Nire iritzia, orain ez du merezi honetaz agian gehiago jarraitzeko, historiografikoki, baina kontutan izateko, horregatik aipatzen dut, historiografikoki interpretazio hori defendatzen dutenak, 30. hamarkadako historia berez desegiten da. Orain arte defendatu den ikuspegi ezberdin askotatik, 30. hamarkadako diskursua, azalpena, justu kritiko hauekin desegiten da. Eta horrela, ez da arazo konplexu bat, 30. hamarkadako historia. Liberalismoa, demokrazaren kontrako, Europatik zetor zen mugimenduekin, ekonomikoki krisialdi ekonomikoari eta, baina hauen aburuz, arazo konplexu hori desagertzen da. Hemen, aztertu behar dena da. Diskursoak, Azañarena, Largo Caballerorena, Prietorena, eta bar. Haien asmoak, ez ekintzak. Haien programak, hauteskundetako emaitzak, bere haien ideologiak, eta bar. Nere ustez, historikoki gauzak aztertzeko metodologia oso tradizionala eta zaharra da. Baina berez, jarri dute berriro orgoian. Zergatik aipatzen dut, ez gaude historiografian orain klase bat ematen. Zin, agian ere, 1978ko konstituzioa eta transizioa aztertzen ari direnak, agian gauza bera egiten ari dira. Hemen ez dago azpiegitura ekonomikorik. Ez dago harreman ezberdinetako indarrak nazioartetik datorrena edo ez, hemen bakarrik aztertu behar da. Konstituzioaren testua, sinatu zituzten personen biografiak, haien protagonismoa, haien programak, eta bar. Ez dago, paralismo hori ez da butzala, nire ustez. Baina, sartzen gara ordun, 3. asuntuareki. Transizioa. Txegiten ari gara, transizioaz. Baina ni galdetzen dut. Eta galdetzen dut nire buruari, zemotako transizioa. Memoria historikoa kontra ala alde egin alduen edo jo alduen ala ez 1978ko konstituzioaren kontra hori da transizioaz. Edo itxegiten ari garen transizioa. Memoria historiko hori beharrezkoa bada errepresioaren utxuneak adierazteko ala ez. Transizioa hor erdian jarri ala ez jarri. Esan nahi dut neiz eta agian orain pizkat astrakturik izan edo aipatu. Nire ustez itxegiten ari den transizioaz ez da guk bizi genuen transizio politiko prozesua. Eta ikusi dut itzaldi askotan. Nafarroan, klasetan eta bar. Askotan. Normalean, kanpotik etortzen direnek, haien aburuz egiten dute transizioaren inguruan analiziren bat, beti dira analizi orokorrak. Beti dagoen bibliografia aldetik, horra agertzen diren konzeptuetatik, sostengaturik edo oinarriturik. Baina nire galdera da, hori izan zen Euskal Herrian bizi izan genuen transizioko prozesua. Edo nahi gabe, prozesu politiko espainiar oso edo orokor hori gurea aztertzeko erabiltzen ari den. Eta hori erabilita, baneri kezka asko zertatzen zait. Gure 60. hamarkadatik aurreko tartean dugun memoria historikoa. Eta dakigun historia orokorrean ez da hain erraza sartzen eta kokatzen. Badira liburuna, gero eta hobeagoak, transizioari buruz. Euskal Herriko zerbait izan bazen hemen, gauza berezirik, ez da inun agertzen.
Nire ustez Euskal Herrian duela menderdi bat, justu 60. hamarkadan, prozesu berri batetan sartu ginen. Gu bizi genuena. Ez bakarrik ekonomikoki, garapen ekonomikoarekin, turismoa, ez dakiz zer, dibizak etortzen zirela, joaten zirela, eta bar. Ez. Ez bakarrik azpiegitura ekonomikoetan edo sozialetan. Hortan ez da bakarrik oinarritzen. Argi eta garbi niretzat. Sortu zena izan zen kontzientzia nazional bat. Bide askoz eta ezberdinez poliki-poliki zabaldu zena. Hori ez da agertzen Espainiako transizioko edo azken frankismoaren historian. 70. hamarkadarako, gutxienez bukaerarako, dudari gabere niretzat, Euskal Herrian subjektu politiko berri bat agerian zegoen lau herrialdetan. Orain ez dugu astirik ere hori aztertzeko. Baina ikusten da. Ikusten da. Arlo sozial guztietan. Subjektu politiko hori ez da maila politikoan eta hor existitzen ziren erakundetan bakarrik islatzen. Inolaz ere. Zen prozesu sozial orokor bat. Ertz askorekin. Alderdi eta aspektu ezberdin askotan oinarritzen zaena. Are gehiago esango nuke. Aurreko gizartearekin, hau da, 36an moztu zenarekin, lotura handia zuen. Ez bakarrik gerran suertatu zen errepresioaren gatik. Horretaz askotan idatzi da. El Correo, El Mundo, askotan, noizan behin, baina askotan. Esan ez, hemen memoria historikoa lantzen dutenek bakarri dute helburu bat. Esatea errepresio gehiago izan zela hemen, Gaztelan baino. Eta da gizere, eta hori gezurrutza da, eta azken finean, ez da baida eraman nahi izan dute errepresio, errepresialatuen kopuru gaira. Nik uste dut ez dutela ondu lertu hemen gertatu zena. Eta hemen gertatu zena, ez kanpokoek bakarrik, eh? Hemen gertatu zena izan zen nazionalizazio prozesu bat indarrandiz sortu zela 1896-tik atxeran zoate naiz eta indarrez 1936-an mosturik izan zena. Erresistentzia, borrokak, erakunde berriak, arlo guztietan sortzen den borrokatzeko grina, badu ikuspuntu bat, badu lotura bat, agian aula, baina hor dagoena ere, ba justu belaunaldi aurreko hortatik gelditu ziren testigantzekin, esperientziekin, pertsonekin eta bar. Lotura ez dago Gipuzkoan edo Nafarroan hildako asko izan zirela eta horregatik orain defendatzen ari gare justu kontra. Ez. Nazionalizazio prozesu bat edo nazionalizatze prozesu handi bat urrezko garai horretan mosturik izan zela. Eta konstientea berezik izan zen ez hemen izan ziren hildakoaz edo represaliatuaz edo bestera joan behar ziren personetaz. Baizik eta garbi ikusten zen nazionalizatze prozesu hori mosturik izan zela. Eta penaz esaten dut, zeren, justu nazionalizatze prozesu hori, urrezko garai horretan, 1936-an bukatu zena, prozesu polit hori gehien idatzi duena, ba justu agian ez da gai izan ikusteko 70. hamarkadan kolokan zegoena esen honek egin duela, elkarte erakunde honek egiten duena, baizik eta hango memoria, hango esperientzia, berpisteko gai izan zela belaunaldi berri bat. Hori da asuntoa. Eta hori da ikasteko behar duguna gero 70. hamarkadan suertatu zuena ulertzeko. Transizioa modu orokorrean saltzen bada edo saltzen denean gure memoria historiko hau, gure historia hau ez da inolaz ere agertzen.
Euskal gizarte batek ezin du bere burua ulertu, bere esperientzi historikoak ez baditu ondo ezagutu, aztertu eta transmititu. Zer egin behar den memoria historikoarekin? Ba justu landu, ez gerrakoa bakarrik. Gurea bereziki, belaunaldi berriek memoria horrekin nahi duten egiteko edo alduten egiteko. Berez esperientzi propioa izateko. Hori da asuntoa, hori da egin behar duguna memoria historikoarekin. 36an bukatzen den prozesu hori ondo ezagutzen dugu, jarraituko dugu, eta hor daude, hasieran aipatu ditugun, gure kasuan Nafarroako egoan eta beste tokitan ere, aruntzagoaz. Baina erronka nire ustez ez dago horretan. Baina, ba, tamainako lana edo lanari ekiteko egialdetik asko falta da. Elkarte aldetik ez dut ezagutzen, edo ez dago modurik hori modu trinkoz egiteko, eta instituzio aldetik esango diate. Nire iritzi oso laburrez esango dut. Okertu edo okertzen ari dira toki askotan politika, historia eta etikarekin. Hiru gauza ezberdin dira, lotura dituzte. Baina ez dago modurik politika, nire ustez, ondo egiteko politika horretan etika bat, etikak, zera, kokatzeko, txertatzeko, ez badago egiak oso landutak izan, edo izan gabe. Ez dago modurik. Orduan, aukera eman didazu esateko, zer egingo nukenik memoria historikoarekin, bereziki gure memoria historikoarekin egin behar dena, azpimarratu nahi izan dut. Eta orain, adizkide honi, gure autore sariduna eta ospetsua, egin duen lan mardul honi bueltatzen, 36ko egoerako zerara, badago galdera zuzena, berak oso garbi izango du erantzuna zein den, baina 3.000 eta piko persona Nafarroan akaturik izateko, pentsa dezakegu ze motako azpiegiturak beharko ziren edo, ze baliabidek erabili behar zituzten, zera, jende horiek, hiltzaileak jaten zutelako, kamioiak erabili behar zituztelako, kamioia gasolinarekin funtzionatzen zutelako, azken finean kobratzen zutelako, eta 3.000 persona akatzeko behar zen beste armada handi bat hori antolaturik izateko. Orduan, nik uste dut zure liburuan gauza interesgarri asko dagoela, Fernando hori izaten diot, nik uste dut zure interesgarri izango zela hori horretaz ere nahi baduzu hitz egitea. Infrastruktura, akatzeko persona bat, ez da, joan ziren etxe batetara, eta eraman zuten, hemen gauzak, ondo landutak izan ziren, eta behar da baliabide asko. Eta berriro, eskerrik asko etortzeagatik, eta horren hartu.